Kaixo Joseba, Kaixo, zer mozo bini? onutazu, Ongi, esan barrako dugu. ni oso pozik zugunean etorri zehalako benetan. Bueno, nire bai, emenetagatik. Joseba, abaularia Bai, pasai doni banekoa okerez bano. bai, Hirurogeita hamalakoa bai, zera bai. eta laurogeita bederatzian hasi zinen munduak okerez banago bost badute zenituela ez. Bai, behar da urte bat lehenuago hasi nintzen, baina, bueno, berez, nire burua gogoratzen dut arraunean iaia beti danik. Ze ni San Juan darra naiz, baino naiz, itxasotik gertuen dago nausokoa, eta hango, bueno, eguneroko jarduera itxasoarekin eta urean egiten ziren jarduerarekin lotuta zegoenez, bueno, beti txikitatik hor murgilduta ibili naiz, baina federatuta bai, ez zaude bat ere oker, 89an izan zen. Zer eman dizu agaunak hasteko? Nik esango nuke dena Dena. erakutsi dit, eta horrekin harro nago. Gure kirolak ezartzen zaituen, bideratzen dituen baloreak iruditzen zait pertsona garatzeko orduan oso lagungarria diela, oso egokia diela, eta bueno, sorionez iruditzen zait, bueno, niri tukasitze dela, eta ni bezalako beste askorei kirola egitea eta balore horietaz baliatu egin gara, eta uste dute gure bizitzan, eguneko bizitzan, bueno, oso lagungarri dela, eta bueno, ezartzen ditugula baita ere, esan bezala gure eguneroko bizitzan. Kirol guztiko bezala balore pila bat aportatzen dituzte kirol guztiak, baina egongo da zerbait agaunean agian beste kirol batek ez daukada edo aportatzen ez duna baizik ezin duena agaunarena delako, ez? Bai, zaila egiten zait gauz batekin geratzea. Bai. Ez da erreza. Egia da, kirol guztiak balore asko ematen zaituztela. Baina, eta bereiztea hori gure kirolarekin ez dela erresa ere ez. Esango nuke, arraunketa, tostako arraunketa, eta bueno, arraunketa olimpikoan naiz da, bueno, modalidade bat, eskifa, bakarraren modalidadea barruan euki. Iruditzen zait, talde lana besteen gainetik, edo ezaugarri bezala duela, eta horrek erakusten du, horren bereko ez izaten. Dena gara bizkat, mundu guztiari gustatzen zaio protagonista izatea, bere lana baloratzea. Eta baino kirol honek behar bada, bideratzen ditu talde laneko baloreak, eta hemen adibidez ez dago izar bat, non azkeneko minutuan jokaldi berezi bat egingo duena, eta gola sartuko du, edo saskia sartuko du. Hemen denok batera ekin behar diogu lehiaketari, eta norbaitek faiatzen balin badu, bai onena, bai esain onena dena, kalte edo galera izaten da taldearentzat, eta uste dute talde lan horrek gero oso barnera dute izaten dugula beste gauzak egiteko orduan,
eta lehen esaten nuen bezala, oso lagungarria suertatzen dela, beste ekintzetan, beste jardueratan, beste lan kontutan, famili kontutan, eta bueno, oso polita eta oso gokia iruditzen zait, ezaugarri, gure kirolak, arrauketak duen ezaugarria. Talde lana ezinbestekoa da, baina egunean agaunari dagokionez ez da futbolean bezala. Talde lana ere badela, baina momentu bakar batean batek gola sartzen duela. Hemen denok ari zarete prozesu berriak, era berriak eta denbora berrian, ez? Hori da, eta esaten nuen, batek ez du eramango protagonismoa, ez? Bai daukagu patroiaren protagonismoa, ez? Nola baite, lemazaina denez eta gehien ikusten dena denez, eta adibidez, esan dezakegu ikurra bezala izan daitekela, hori denez, behar bada komunikabidetan eta irudietan protagonismo pixo gehiago eramaten duela, ni arrolari bezala, arrolari izan dakoa, sekula naizela patroi izan, ni hori ez dut ondo hartzen, eta horren kontra ez nuke esango kontra ere ez. Baina bai gustatuko litzaidake arrolarien protagonismoa pintzata antzekoa izatea. Uste dut azken urte hauetan ETB-ek eta Euskal Irratiak ere bai, nola baite ronketa goraipatzen dutenez, hauek esanguratsu bezala aipatzen ditut, horretan lan ona egin duela, arraulariei protagonismoa eman dietela, eta uste hori polita izaten nahi dela eta egokia dela, ez? Baina bestela, horren gainetik ez zait iruditzen inor protagonistago dela odenik gure kirolean, eta hori oso egokia da. San Juanetik bidaiatu duzu beste klub batzutara eta ezen gertukoak, ez Oriola, baizik eta Pedreñaga eta olako klubetara nolatan. Azkenean, nik bilatu gabe sortutako egoerak izan dira. Bere momentuan Galizira jo nintzen arraun egitera, han ara bideratu ziatelako lanarekin, eta hango ezagunak nituen lagunak, arrauketan bitartez egindako lagunak ziren, eta hori jakin da, hango klub batera gerturatu ziaten, eta han jardun nintzen. Eta gero, entrenatzaile ibilbide horretan barne, sortutako egoerak izan dira, bilatu gabe, ni Pedreñaren deialdia guztiz sorpresa sartu nuen, ni Galizian egoela, inundik inora espero, eta izandako data haietan are eta gutxiago, ze deitu ziaten iaia abenduan, eta denak pentsatzen dugu data horietan jaurre denboraldia martxan dela, eta plantilla osaturik daude, eta ez dezu esperolako zerbait gertatzea, baina hala izan zen, eta orduan hasi nuen entrenatzaile abentura hau, gaur egun arte, eta uste dut, izan zen 2004 urtean, uste dut 22. urtea izango duela entrenatzaile gisa, eta inoiz faltatu gabe, eta ibilbide polita izan dela, momentu goxoak biziaz, momentu gaziagoak, baino beti horre borrokan eta saiatuz gauzak ondo egiten, eta gustora batez ere beste zeren gainetik.
entrenatzaile bezala pila bat ikasten da, ez? Bai. Berez postua, dagokizun postua da erakustekoa, da irakastekoa, baino ezin zaio uko egin egunerokoan ikaskuntza handia dagoela, ez? Mundu da pasada bat, denbora guztian ibili bartzea bakoitzaren portaerak, jokaerak, interpretatzen, bakoitzari ezin zaio berdina eman, ezin zaio berdin tratatu, bideratu behar dira egoerak, naizta antzeko egoerak izan, pertsonan arabera irtenbide batzuk edo bilatu behar dira, gauza ondo zuzentzeko, bere honetik atera ez dadin, eta bueno, gure eguneroko borroka da hori, ez? Oreka denbora guztian talde barruan mantentzea, eta oreka horren bitartez, gero taldearen potentzialari etekin handiena ateratzeko asmoz, ez? Eta esan bezala, talde horreka mantentzeko individualki ezagutu behar duzu, behintzat bakoitzak faktore oinarri batzuk. Noski, hori horrela da. Bakoitza bere amarena da, ez? Bere izaera du, bere bizitza du, bere ingurunea du. Azkenean ezin dituzu irtenbide berdinak horren baitan guztiei ezarriz. Azkenean batzuentzat balio dute, baino besteentzat ez dute balio. Ez dute egoera zuzentzen edo mantentzen edo askotan okertzen dute, naizta egoera batekin ondo joan, beste batekin irtenbide hori behar bada ez da egokia, eta bueno, olako egoerekin asko ikasten duzu, eta bueno, eskarmentu handiak hartzen dituzu, batzutan hankasartzea handia daude, eta batzutan entrenatzaile bezala irtenbide ez zuzenena hartzen duzu eta hankas hartzen duzu, eta bueno, azkenean hori ikasketa bada, hori ikastea da, ez? Eta, bueno, azkenean hori, ni beti esan dute gauzak ondo egitetik, bueno, zertxo bait ikasi baino zure mezuari edo zure ideiari ziurtasuna ematen dio, konfiantzaz betetzen zaitu, baino batez ere ikasten denakin da akatsekin. Osea, ikasten da akatsekin. Akatsak, konstientezea balin bazea, akatsai izan duzula, bilatutako irtenbidea ez dela zuzene izan, eta ez dula emaitzik eman, horretaz konstiente bazara eta horren arrazoia aurkitzen baduzu, hori ikaskuntza oso potentea dela, eta etorkizunean horrengo pausuetan asko emango zaituen egoera bat izango dela. Asko gustatzen zergatik akatsak badirudizeko oso negatiboak direla, eta mundua amaitzen dela, baina asko gustatu zen eman diozu tonu positiboa ondorio bezala, ez? Ikasketa hori jasotzen duzula, eta nire ustez hori gaitasun handi bat da. Beti horrela ikusi dut, eta gainera eskarmentua, esperientziak hori erakutsi dit. Hori horrela enfokatzen. Pentsatzea
edo eoskortu hor, irtenbide bat zuzen ez dena izan, eta bakarrik bestearen errua izatea ez funtzionatzeak, ez zait iruditzen normala, ez da bidezkoa, eta gainera normalean ez da egia. Eta ez da betetzen. Autokritikoa izan batzela, lehenik eta behin. Eta zergatiak bilatu. Normalean ematen dien egoerak kirolariekin, ez dira kudeatzeko ez dira errexak, batzuk, eta irtenbideak errexak ez dienez egoerak, asmatze irtenbidearekin ez da errexa ere ez. Orduan, horren zergatia batek entrenatzaile, naiz entrenatzaile izan eta nolabait akintean egon, ez badu ikusten berak ere akatsak edo irtenbide txarrak izan ditzakela, horrek denborarekin, etorkizunean bere horretan jarraituko du eta ez du eboluzio egoki bat izango eta ni horretaz oso kontziente izan naiz beti eta horregatik ikuspuntu hortatik ikusi izan dut beti ikaskuntza bat bezala. Nola egamaten da denboraldi oso bat, agian astean bakarrik egun bat jai eukita. Egia esan, hainbeste urtetan jardun eta gero... Esan ere sakrifikatua da. Bai, oso, gure kirola oso sakrifikatua da, amateurra da, lanaren gehitan izaten da. Lanaren ostean, ikasketaren ostean egiten den zerbait, eta gainera ezikentzi oso altua duena, egia da. Baina normalean arraunketa egiten duena asko gustoko du, maite du eta bere pasio izaten da, kasu gehienetan. Orduan ez da, sakrifikatua da, baina gure barnean ez dugu hori sentitzen. Hau da, entrenamendua gorra da, zaindu ibartzarela, deskantzatu inbarrezula, eta guzti hori hor dago. Baina guretzat esango nuke erresa dela, gu hainbeste maite dugulako. Ni behintzat horrela sentitu dut beti, adibidez, gaur egun dago borroka handia, arraunklari falta gaudela, ez? Gero eta gutxiago gaudela, eta daude gero eta kirol gehiago, gero eta jarduera gehiago egiteko, jendeak beste aukerak izaten ditu ondo pasatzeko, eta bere denbora libreari emateko, eta gure kirola ere bai hortan, zerbait kaltetua izaten nahi da, ez? Baina iruditzen zait hori 18 urte bitarte hortan, horra arte nahiko txukun gaudela, handik ere jendea aurrak arraun egiten dutela, baina hor dagoela muga, ez? Hortik aurrera jarraipena ematea, gazteei egoera latza dela, kontuan izan da, hainbeste gauz batean gainera etortzen zaizkiola, unibertsitatea joatea, edo lanean hasi berriak izatea, edo adin hortan beste lagunak arraunean ez dabiltzanak, beste gonbidapen plan eta dituztela, eta oporreta dijoaztela, edo asteburu pasa, eta zuke ezin izatea, eta adin horrekin gauz guztioek asimilatzea, ez da erresa izaten, baina nire kasuan adibidez, niretzako jai bat zen adin horrekin entrenatzea joatea, nire idoloekin sortatu zitzaidalako arraun egitea, eta orduan ni sentitzen nun, inundik inora etzela sakrifizio bat.
zela, ondo pasatze bat. Eta ni entrenatzaile bezala saiatzen naiz, hortik, nire arrolariak hortik gertu egotea bultzatzen, ez? Eta, batzuetan ematen da, bestetan ez, baina nire lan egiteko era hortik bideratzea gustatzen zait. Oso bokazionala izan behar du arraunketa, ez? Bai, hori hola da, eta gero beste faktorea dago, kostaldeko herrian jaiotzea, edo gertu, esango nuke bai tradiziozko herriak, gurea bezala, Pasaio Nibane, edo San Pedro, edo Orio, Hondarribi, olako lekutan jaiotzea, lotura bat ematen zaitu ia jaiotze momentutik, arraun egitea herri horietan, edo arraunketa bera, jarduera bera, ez dakit esaterik daukaten, baina komilak artean jarrita erlijio baten modura hartu dezakegu, ez? Brometan. Erritual, Baina, eta horrek bultzatzen zaitu arraun egitera baita ere. Baina, saiatu barria horretaz gain, beste gazte asko, beste neskamutil asko, gure kirolera bideratzen, nahiz eta horkoak ez izan, dauzkalako balore pila eta ikaskuntza pila gero zuretzat barneratuak gatuko dianak. Ni galdera bat egin dizut bi modutan. Lehenengo arraunlari bezala izan dakoa. Zer izaten da lehenengo gauza entrenamendua iritsi eta lehenengo gauza egiten duzuna. Lehenengo gauza egiten duela, aldatu. Aldatu jantzi kulotea, kamiseta, txalekoa, estroboak hartu, dakat motxilatxoa, non estroboak eta herramienta pixka bat, eta beste, eta horrekin azten ez. Eta entrenatzaile bezala? Neurritan, adibidez, garai hontan jaureratzen gehala egunero, arraunketa aurre denboraldi oso luzea du, eta neguan lehorreko lana sakona eta luzea izaten da, eta aste egunetan gutxita juten geha ureko lana egitera, baina orain egiten dudana da bakoitzari bere neurria ipini, bakoitzak nik nahi dudan arraunkera eraman alizateko, nik nahi dudan bezala, eta beraiek eroso sentitzeko entrenamenduan zehar, eta ere beran efizientea, eta gero beti horren ondoren agindu batzuk ematen ditut, entrenamenduan inguruan, edo informazioa ematen dut astean nola izatea joan esanez, edo egoera konkretu baten nola nahi dudan erantzutea. Hori izaten da pixka bat entrenamenduan hasiera. Kostaleko beste leku batetik ibili ostean San Juanera bueltatu zinenez. Bai. Hori nola suertatu zen, bukatu zen hango lana edo bidalen zituen. Egoera ezberdinak izan dira. Hainbeste urtetan zehar. Hasieran, arrolari gisa, 2004 arrolari bakarrik bezala aitu nintzen garaian, San Juanen izan ziren urte gehienak, ia urte guztiak Galizira joan arte,
hori izan zian, hasi nintzen 88-89, ba 2002 urte arte, denak arosez jantzita izan zian, eta gero berriro 2003 urtean San Juanen aritu nintzen, eta gero berriro Mekosa jo nintzen. Gero hasi izan Pedreñako abentura, eta ja Pedreñako abentura horretan barne, Pedreñan ostean Castro etorri zen, hori izan zian 10 urte etxetik kanpo, eta 2011 urtean, egoera nahiko gazia, nahiko gogorra bizi ondoren, jaso nuen etxekoen babesa bezala, interesa entrenatzaile modula han aritzeko, eta asko bete zian egoera izan zen, eta asko sendatu zian egoera izan zen, eta eraberian amets bat bete ahal izan nuen, ez? Azkenean, ja, entrenatzaile modura hasita, garatuta, eta nolabait goi mailan egonda, amets nagusiena nire bihotzeko trainerua entrenatzaile izatea zen, eta 2012 urtean hasi nintzen, eta eman zen, orduan izan zen nolabait lehenengo buelta, ez? 5 urte ezan nahitu nintzen, oso urte politak izan ziren, denak, bat kendu gabe, oso talde politak, oso arrolari onak, pertsona izugarriak, eta oso gustora sentitu nintzen, oso oriontsu izan nintzen. 2016 urteko udan, kirol emaitzen aldetik oso ona izan zen, emaitzen aldetik onena, baina hor egoera pertsonal nahiko latzak bizi izan nun, klubarruan eta gero ere bai, ni pertsonalki, naizta han jarraitzeko asmoarekin egon, sortatu ziren beste aukerak, saiatu nintzen nahi pertsonal horren bitartez, berritzen eta egoera sortzen jarraitzeko, etzen eman, eta azkenean Urdaibaira joateko erabaki hartu nuen, Urdaibaien abentura etzen oso polita izan pertsonalki, baina emaitza izugarria lortu genituen hasierako 2 urtetan, taldia berritu ondoren, eta 3. urtean oso urte gogorra, latza eta itxusia izan zen, eta etzen batere ondo bukatu, kaleratu ninduten, eta horre, ez dakite, irudi, prestigio, ez dakit zer eman zen, zegoera eman zen, enun aukerarik izan ez bueltatzeko etxera, ez gertuko taldeetan ibiltzeko, ni bizi nintzen herritik gertuko taldeek, bere entrenatzea zuten eta enun tokirik euki, eta jaso nuen interes bakarra Pedreñakoa izan zen, berriro ara bueltatzeko, eta, etxean hitz egin ondoren erabaki genuna onartzea, egondu nintzen 3 urtean. 3 urte egin ondoren etxean presioa zegoen, ja horren urrun ibili ondoren, hainbeste denboran, etxeko kontuak babestu inbertzialakoan, erabaki genuen etxetik gertu geratzea, lapurdik aukera eman zian urte bikain polita eta astezina burutzeko. Urte horren ondoren nire asmoan jarraitzea zen, baina etxeko taldeko deia jaso nuen, eskatu zidaten bueltatzeko etxera, eta ezin ezetz ezan, eskenean bihotzean dudan kolorea, eta odolean dudana, eta ezin ezetz ezan, eta
etxean gaude, oso zoriontsu, gauzak ondo atera dira, lastergoaz betetzera gure ametsa, izan dela berriro errekatrainerua goi mailan aritzea, lehiatzea, eta zorionez talde gazte batekin, klubak izugarrizko lana egin eta gero eskuan jarri zian gazte kalidadezko talde bikain hau eta disfrutatzen ari naiz hitz batean. Amaigabeko buelta hauek ere sekulako gogaberak sortuko ditu maila pertsonalean. Bai, hor zuzen zaude, ze 2019 urtea izan nuen azkena goi mailako ligan aritu nintzala, izan dira 5 urte beko ligan, azpiko ligan, bai emaitza onak lortuaz, banderak lortuaz, playoffak jokatuaz, talde ezberdinekin, pertsonalki lan ona edo oso ona eginez, baloratzeko orduan, baino goi mailara ezin igo. Azkenean, kirolean balen bazaude, oso lehiakorra izatea bultzatzen zaitu, ni hala naiz, eta, azkenean onenekin nahi dezu lehiatu, eta ez lortze horrek min egiten zian, edo nolabaite gogoz betetzen zian. Gero eta gogo gehiokin, eta aurten, joan den urtean igoera lortu ondoren, berriro ere aukera izango dut horregoteko, eta entrenatzaile honenen pare jarri eta nire balioa saiatu demostratzen, eta gogo handiakin, ilusio handiakin, eta topera noaino iristeko gai garen. Joseba eta Kontxako bandera ukituko zenuen, edo pagoteatuko zenuen. Zer da pasaitar batentzat Kontxako banderan aritzea. Aritzea, Pasaian, eta lehen esaten nuen herri tradizional hauetan, aritzea gauza handia da, baina barruan daramaguna eta odolean daramaguna arraunketa herri hauetan amesten dugu irabaztearekin. Gure kolorekin irabaztearekin. Eta hori dago beste zerren gainetik. Parte hartzea polita da, nik goratzen naiz lehenengo aldiz parte hartu nuenean 19 urte nituela, eta sailkapen estropada hartan oso fresko daukat gaina goraintzia, orduan ez zanoan bezala. Gaur egun ezintzea fiatu eta topera junbartzera, ze bestela agerioak bertan daude, baina orduan nivela etzena horrenbestekoa, 3-4 talde nagusi zian eta gero salto potente bat zegoen, orduan lasai hartzeko moduan bat zegoen sailkapen estropada, goratzen naiz asko disfrutatu nuela, eta ilusioa egin bai, baina azkenean buruan eta bihotzean neukana zen irabaztea, ez? Eta, azkenean lortu genuen, eta irabazi, behin baino gehiotan irabazi dugu. Iruditzen zait, irabazi, 3 aldiz irabazi duela, nahiz eta 2 bandera astindu. 4. bat ere bai irabazi dut, 2018 urtean Bermeorekin, baina, era berezi batean, oso kanporatze injusto baten bitartez, eta kanporatze horrek bideratu zigun 2. txanda batean aritzera, eta horren bitartez baliatuz, Kontxa hori etzan oso arrunta izan, etzan oso normala izan, egia da bukaeran denborarik onena egin genula, eta etzala justo izan, kanporatzeua, baina beste 3 oso garbiak izan ziren, oso bandera
ondo betekoak, ondo irabazitakoak, baino, hirugarren bandera kendu egin ziguten, oandik adierazi ezin den egoera bategatik, eta bi ditut palmaresean, eta konforme naiz, gehien bat, esperientzio horiek, behar bada, galdutako bandera horien esperientzia, behar bada bandera baino gehiago ematen dizutelako, ez? Eskarmentu izugarria, esperientzia izugarria, bizipen izugarria, eta behar bada, pertsona bezala bandera bera baino gehiago betetzen zaitun egoerak izan ziren. Arraunas aparte, guazen arraunetik ateratzea eta agian espero gabeko edo agian esperoko zenitu galdera batzuk guazen zu ezagutzera ze ikasi zenun behin eskola eta institutua bukatuta. Bukatu nunean enitzan zuzenki unibertsitatera joan nintzen ikastera grado ertain bat. Grado superior. Goi maila. Eta elektronikan ikasi nun. Eta hori gaindituta gero, orduan bai, nintzen ingenieritza teknikoan hasi nintzen, bai, elektronikan, eta berez, enuen bukatu, zer suertatu zitzaidan lan aukera bat, eta berehala hasi nintzen lanean, hemen Donostian, eta ja berriro ez nitun berreskuratu, eta enun osatu diplomatura hori, ingenieritza teknikoan peritos diplomatura hori enun osatu. Hori egin nuen, eta gero formakuntza lideratu dut urtetan zehar beste gauzekin, ez? Baina baita ere egin dute irakasle bezala aritzeko aukera izateko, eta lan egin dut, gaur egun ere bai lan egiten dut komertzial modura, eta nire irakaskuntza momentuak izan ditut, kurtsoak emanez, kongresu batean parte hartuaz, eta nire gauzak egiten arraunetik kanpo. Ze musika entzuten duzu? Denetarik. Reggaeton kenduta. Reggaeton kenduta. Ezin dut horrekin. Eta azte honetan, gaina horren inguruan, nire aurrolariek ikusten bali maute farrez hasiko dira, zer nibetik jaka egiten dute, lehorreko lanak egiten egiala, indarreko lanak jartzen dute bere reggaetoia, eta ni horrekin burua hola jartzen haute. Irakurri dut, Aitu Nion entrenatzaile bigarren edo hirugarren dibiziokoa, bati, Carlos Pouso, esaten zuen entrenatzaileari utzi egingo ziola musika batik. Aldagelan aitzen zen musika batik. Zegoela guztiz naskatuta. Eta ez zula gehiago aguantatzen. Eta ni guztiz bat egin entrenatzaile horrekin. Eta bestela, oso rockerua naiz, baino baita ere popeko musika asko gustatu zait, betianik, euskal musika asko gustatu zait, klasiko ere bai kasu askotan asko gustatu zait, denetarik gaitu izan dut, eta nire Spotify listatan denetarik aurkitu zakezen. Zaletasunak edukiko dituzu, ez? Bai, ni oso kirol zalea naiz, erreal zale zutxua. Bai? Bai,
bazkidea. Ez naiz bazkide. Baina, bueno, izango banitzake bezala, asko juten nahi zanoetara. Osea, asko juten nahi zan. Aurten 7 bat partido bai ikusi izan ditut. San Mamesera bai junitzen. Bai, eta horren gainetik, bueno, jarritza ditut, kirol guztiak esango nuke. Oso betidanik aurren nintzenetik eta nire semeak ere bai hori ekartzen du, nire ikusita. Bueno, jarraitzen dut, gainera ezaguna daukat, ez dakit banda esponsorrena da GBC zana, GB Gipuzkoa Basket, Mikel Odriozola izautzen dut, eta tipo izugarria iruditzean izautu nunean, asko jarraitzen dut, bera eskubaloi taldea asko jarraitzen dut, txirrindularitza asko jarraitzen dut, oan giroa hor dagoela. Pilota. Bai. Futbola noski, futbola errealetik kanpo noski. NBA pila bat jarraitzen dut. Bai, nire taldia bat izan da Detroit Pistons, Bad Boys. Dena, bueno, atletismoa, bueno, batez ere uda partean asko jarraitzen dut. Esango nuke, iaia dena jarraitzen dudala, asko gustatzen zait. Gustatzen zait gaina oso informatua egotea, egoera guztiei erantzuna emateko aukera izateko, eta bueno, hori biltzen gara. Bukatzeko, ni enukaleko gezketa itxine, jakin gabe kezkak. Zentzurian zuge kezka joseba, ze pertsona gehan egian, beti gabiltza buruari bueltaka eta gaua da une klabe bat, nun askotan mamuak etotzean, loak entzea. Zer egiten duzu loa? Bale. Momentu honetan esango nuke, bueno, familiarekin zentratuta, esango nuke, bueno, kezka hundiena dela, aurren garapen egokia ematea, aukerak, bizitzak ematen digun aukerak ekonomikoki, etorkizuneako egituratzea, ikasketak emateko aukera izateko seme-alabei, oreka, familiaren oreka mantentzeko arlo hortatik, edozein pertsona eduki dezaken kezka. Horren gainetik, oraingo kezka nagusiet, bi kezka nagusi ditut. Bata da fascismoak daraman buelta bide hau. Asko kezkatzen hau horrek. Ikusten ari gehan zerta iristen ari garen, eta ematen du momentuz ez gehala kapaz etentzeko, eta horrekin kezkatuta nago, eta gauz gehiago haitzen dira, ikusten dira, badakit batzutan hiperbolikoak diela egoerak, eta behar bada ez dela horren berezkoak, realidadea ez dela egoera konkretu batek saltzen osaldu dezakena, baino bada ikusten dut pertsona asko jarraitzen dutela horren atzetik. Eta ezin dut ulertu, baino ematen nahi da. Eta kezkatzen hau horrek. Eta beste kezka, nahi badugu lotu dezakeguna, gauz bat, fascismo etentzeko baliabide bat izan daiteke guk Euskal Herrian, gainera esango dut Euskaraldian gaudela, Euskaraldi egunetan, euskera kaleko hizkuntza bihurtzea, eta bide batez,
euskalduntasuna bultzatu, horrek dakarren, nola esango dut, balioa, balorea, fasismotik horren urrun dagonez, hori, lehen esaten nuen aurreko keska fasismoaren eten hori, fasismoaren gorakadan eten hori, euskalduntze honekin lortu daitekela edo faktore edo hanka potente bat izan daitekela hori lortzeko. Eta, momentu honetan hori esango nuke, kezka bezala. Ea gauza hauek konpontzen ditugun denborarekin, batakiko ez dela erresa, baina saia gaitezen gure ondaretxoa jartzen. Joseba, milioi bat esker momentu zogarria oparitzea gati benetan. Egia esan oso gustora egondu naiz, oso elkarrizketa polita izan dela iruditzen zait, holako elkarrizketak ez dizkiat egiten, eta aukera emanazu, ni naizen modukoa mintzatzeko, eta hori da garrantzitsuena. Eta eskerrak emateizkizut. Nahi bezunean, kizunun dagoen, eta handatorren arraun denboraldi honetan, hemen bideoan zabaldu nahi dizut, gonbidapena, adibidez Pasaido Limaneko estropadan nahi balin baduzu, han bertatik ikusi, eta denborarekin abizatzen azo, eta prestatzen dugu. Antolatuko dugu horlako plan poli bat. Eta pasako dugu egun poli. Baina gainerik honi baina pijama gutatzen, nahi baino asko gutxiago juten, eta nire jongo nintzen astego honi baina, asike. Bidaleko diego musu hauki bat gure ikuslei. Venga, agur! Aio, lehizten arte.